begiratu ona, ez begiratu ona. Zure eguna ondatuko du telesailonek, atal bakoitzean dago miseria baino ez aldemendik. Ez begiratu ona, aurrak biziko dira pertsona maltzur batekin, dirua ostu nahi die bere plan zikinekin. Aurrak azkarrak dira baina nik ez dakit nola, zu bezain pertsona hon bat dagoen begira ona. Aldemendik kanpora, ondamena tristura eta azkenean negarra. Telesailonen barruan datoz zure bila zoaz kanpora. Ez begiratu ona, ez begiratu ona, ez begiratu ona, ez begiratu ona. Wow, bi bideo hiru egunetan zer dau? Kanal hau serio hartzen hasiko naiz, bideoak era erregular baten igoko ditut? Ez! Baina telesaila batzua amaitu zen eta homenaje txiki bat egin nahi nion nire ahots ederrarekin eta kantatzeko esperientziarik nixo. Bueno, hala ere, ez dut kanal hau besterik gabe utziko eta badauzkat bideo batzuk igo eta beraz, arpidetu eta hori dena.